Launok ongi etorriak txorienera. Hemen gaude, Patrizia Bideli eta Zigor Iturrieta eta gure lantalde guztia. Bai. Zerbait egiten dutela. 10 pertsona isagotan gara platoan. Zenbat? 3, 4, 5, 6, 7. Barrukoak. Gehi Estefi, gehi Jule, 10. Gutxinez. Kaferako 10. Ze pentsa, ze mata hori ematen diogun jaten. Bueno, atzo horretu nizuen gaur osai berri batekin entorrela, eta hemen dauzkazue, hau dira, txitxirio, ero garbantzu beltzak. Hau, aurkitu nuen, lehengo asteburu hontan egon gara horre, ezkaraira joan gara, bueltatu gara, eta hango badau delikaten zen bat. Moten dago, arrixak ematen da. Arrixak ematen da, baina egia da hemen, ez daukate txitxirio itxura, baina behin beratuta, bitu Aitor, sartu hemen, honek badeki ja txitxirio punta, bere punta ateratzen zaie, honek badaukate ja, koloria ja, esan dezagun, bai, txitxirio, beste ezer bai. Bueno, hauekin niko una, kala txana masala, ero olako... Kala txana masala. Bai, ez da, hau errezeta hau, Aizarna Zabalekoa da, orduan horretik izena ez dakit oso ondo. Baina, bueno, espezia pila batekin orduan bai, Indi aldera joaten gara, eta ingo duna errezeta hau, lehengo, eta berorrek, Biteli zer ingo du? Banik ingot, txalalagi pikantea. Epa! Berez, gaurko eguneko menua izaten bazan, zuri aldena, nerea bigarrena, eta potentea. Ahos apaiak oso dantzan. espeziatua. Bai. Horrela doa lehen errezeta. Txitxirioak 24 orduz beratzen jarri eta 2-3 orduz egosi. Iragazi eta gorde ingo ditu. Lapiko batean espezia haundiak ataleta moztuta jarriko ditugu, pixkat txigortu, eta gero kipula txiki moztu, olio txorta sartagira bota, eta espezikin batera kipula eta baratxuria erregosten jarriko ditu. Jengibrea gehitu, hau ere erregozi, gero, hautzean dauzkagun espezia gehitu, pixka bat erregozi, eta tomatea laukitan moztuta gehituko du. Patatak laukietan moztu, hau ere gehitu, txitxirioak gehitu, eta ero saldarekin busti ondoren, erregosten utziko dena 20 minutuz. Bestalde, ogi egiteko 2 irinak urrepelarekin nasi, 30 minutuz pausatzen utzi, eta ero, arrabolarekin fin zabaldu eta sartagin batean egingo ditu. Dena batera zerbitzatu eta honegin. Beraz, orduan, hau berez, beratuta dauzkagunak, ura kendu ingo genioke eta egosten jarriko genituzke. Eta hauek, dagoeneko egozia dira, daude? Zigortazu bat hartzen? Bai, barruti daude bigunak asala daukate gogorra. Bai, barruti xamurrak. 3 ordu terdi egon ziren etxean. Eta ez da beste punturik ez daukate. Eta ez dauki txokolate zaporia, naiz eta marroiak izan. Ez, naiz eta marroiak izan. Ez, txitxirioa dira, Txitxirio zaporia, oza, nabien igual zeuse desberdina da alkien edo, ez. Ez, eta humusa egin nuen, beraiekin da humus zaporea dauka, koloria dauka ilun haua. Baltza, ez? Baltza, eta bada berezia, baina zapore aldetik, ze humusari egizan, zaporeak egin baratxuriak ematen dio, eta limoi zukuak hor pixkat, eta zaporea bai, berdina, baina, bueno, egozi nuen, froga egiten ibili naiz, eta, horrelatara. Lehengunean aipatu genduen, espeziak, gaina ze izen zen, espezia izen berezi bat zeukan, ez? Aipatu genuen. Bai, Spice Bloom. Bai, bueno, ingo dituguna da, espeziak, osoan, kanela, ereinotza, kardamomo, ale batzuk. Hauek ere, barrura. Eta pipermin puntatzuk hor, pixkatutziko ditu bereien zaporeak altzatzen inungo oliorik gabe. Gero, olio egituko diot, eta kipula eta baratxuria txiki inda, hor erregosten jarriko ditut. Eta azkenean izango da, ingo duna da, holako eltzekari bat, baina oso espeziatua, guk txitxirio beltza hauekin ingo du, baina normalekin indaldituzue, ero baita babarrunekin ere. Orduan, hori da asmoa gaurkoa, eta emaitza jakiteko gurekin geratu. Hori da, gurekin jarraitzu, baina, ona egongo da. Lehengunean txoriene ez pazinuten ikusi, ingauen referentzia kontzeptu bati, Spice Bloom deitzen dela, da espezien loratzea, eta honei zaporia altzatzeko espeziei hau itxen da, ez? Azkenean, berotan, olixo tantaik barik, berotu, gutxinaka, erre ez daitezen, eta hori, horrekin da, zaporia eta espezien zaporia altzatzea. Honek kala txanak nahi da esan, kala bat, non, ondarribion onduan non kalatxoa da oso. Txitxirio beltza. Eta txitxirio beltzan landaria gainera da oso gogorra, horre ez da hiltzerik. Horrek adatazu, euritiak, lehortiak, hotzak, ezerrek ezin du. Hotzak, trumoiak, aiziak, ez da
ez da akabatzerik. Baina, Espainian egon ziren pila bat, txitxiro beltza basan tipikoa estatuko hegoaldean eta Mediterraneoan, baina, denborak aurrera eina ala, jendeak kontsumitzai utzi zauen, eta segatxik, azkenean, egosketa luzea bai, zigorrek esan dau, beratzen 24 ordu, egosten 3 ordu. Berez, txitxirioak guk ezagutza ditugunan, baina pikoitza da. Danian beharritza. Betu, hori gaina, denda horako dendetan eros, interneten erosi beharren, dendetan erosteak hori dauka, ez? Segaldet, aurkitu, ikusi nuen dezen. Hau, eta hau nola egosten da? Esan zian, dana biderkatu. Dena biderkatu. Bai, biderbi. Beratzen 24 ordu, egosten 4 ordu gutxienez, ez da izan, orden biderkatu. Eta zaporea, ez ditu probatu. Baina, esan diatenez, nire lankideak inditu, ekarri berria zeuskaten. Baina, zeukaten informazioa eta... Hori, belar dendetan eta hori izaten da, ez? Horan aurkitzeko tokisa. Bai, ez da, esatizut hor, eskarain badau denda bat oso beren produktu pila dauzkate, horan delikatezen bertako gaztaiak eta oso onak, eta ni beti pasatzen naizenean, eta erosin nituen baita, hau beste... Kaparroiak. Ez, kabiar dilistak. Dilista beltz txiki horiek ere, horrek gustatzen zaizkit. Eta horiek ez dute behar, honen bezala. Hemen usaiak altzatzen hasi direa ja, ere inotza ikusten zuen ja, ostoa nola, erretzen ari den. Oin, esan dakoa. Ingo duna da, olio tanta bat, eta hemen kipula eta baratxuria erreosten jarriko ju. Apurtxo bat, esan geike, konparatzeko, bakit ez dela konparazio onena, baina arroza txurixeta integralian hola gertatzen da, ez? Bikoitza egozin biozula. Hemen txe, berdina. Baina azkenean zaporia berdina izango da, eta hola xe, zehose desberdina itxiarren, ez? Guk, Patri, legunean, atzo aipatu zen duen, atzo esan zen duen, produktu berriak ekarri bar ditugula txorienera, eta dastatu, gaur azten gara horrekin. Hemen daukagu osagai bat berria dana. Egun batetik bestera, baina hau egisa da antolatzeko, behintzat, hau, nahi baldin badazu. Ostiralean jateko, aste artean martzak hasi barzara. Ja, idei hartu diozu, lehengo erosi, gero beratu, gero kozina hau, berez, 2-3 eguneko antolakuntza, hori bai, bie dagoela. Eta interneten honitzen gero behiratzen, nahi izan eskero gehiago erosteko ez, etxera aukera badao, baina eskarri baino garezti hau, orduan aukeran, joan zaitezta eskaraira, ez tegukara pasa, han giro hona daukazue, mendia daukazue, herrian herri bizi bada, eta gero, erosi, merkia bateatzen dira. Eta Euskal Herri osua han egongo da. Bai, eskara jiran noian bakitzean, euskaraz jarraitzen hain berbaitzen txakolina eskaintzen daue tabernetan, eskarai guk konkistau dugu. Zurito bat eskatu alduzu lasai asko, eta esan duena, Patrik, eskarain Euskal Herriko hainbat herritan baina euskara gehiago entzuten da. Azte buruetan mintzat, gutxinez. Hori baiet. Zigorrak esan daben bezala, hau, txitxirio normal bat izango bazan bezala, hamburguesak eitzeko, humusa prestatzeko, entxalada, gitxatuak, danetarako balixo dago. Igual, bateun batek pentsauko dago, baina errein jatzu labian edo ze paso batzu, baina gero probatzen dauenean, behor, sorpresa puntu bat, aldau eraman. Bai, eta lehenko sorpresa da hori, Ez ditxu dana ikusi da, honek, holan potuetan egositxak eta... Egositakoak ez. Ez da, egisa egosten dituzuni, egositxak eta egoten dienean, egoten die basikoak, txitxirioak, dilistak, eta, babasurixak eta baba gorrixak egoten die. Baina, hori, kabiaren erako dilistak, edo kaparroiak, edo olakoak, izaten dienak aputxo bat berez isauak? Bai, fabeak ez da, dike holandak idala. Igual, Asturiasen dendan baten... Hori da. Baina Asturiasetik kanpo, nik ez ditut ikusi. Potxak bai. Hauek ez dira errentagarriak atatzen, horren beste ordu lehengo egosten, gero potoan sartu, gero potoan ere berriro esterilizatu, eta... Kiloa zenbatetan? Kiloa? Irutan. Lauta pikuan, erosi. Lauta piku? Bai, kiloa. Lauta piku, eta gero interneten 6an aurkitu nuen, kiloa. Bai, 2 euro gareztia. Eta egisa da, honek emon gotzula, ez? Azkenean txitxirioek, lekaliek orokorrean hori daukie. Prezisua, ona. Ze honekin zenbat erraz, kilo batekin honen txitxirina zenbat razio aldien atara? 10 lagunentzako daukazu, hor, azkenean, gero bigarren batekin ero, 10 lagunentzako daukazu, orduan, nik
askotan zaten, hemen egiten egoten dienean honek elikagai bankuak eta, ni normalean beti lekaliak eta eraman ditut. Dilistak, babarrunak eta horrek kilo batekin, ematen du, arrozak ere bai, baina... Eta egisa da gaur egun lekaliak eta eroste txosunean, egon bizarela hor ikusten harritxon bat edo daukien, areiak eta, honek ez pentsau harritxua daukienek. Denak diarriak. Denak diarriak. Karo, harri bat hor disimulatzeko errez. Bai. Horrati daude horre nik uste dut olan gogortxua, horrek. Ez dakit nik. Hori izango da. Bueno, jengibrea botako diegu. Zuritu, jengibrea, eta hau ere, ingo dana... Satitzar hori osua bota bezu? Bai. Gero, a ber, Patri, hau zabaia beroketa ariketak egiten joateko, gero zure errezeta dastatzeko. Bixi-bixi. Hori da, pikante jango dune zure ere, Ez da hain pikante egongo nik uste dut, Ez? Bueno, ikusita ze salsa bota behar diozun. Nahi baduzu, ez dakit, gehitxuneik pikante gehiago. Baina, suabetsua da, pikante txoa. Hau ere pikante txoa. Pikante txoa, oso ondo. Ogisa inbiozuna gero, txapati ogia, hori bai, ez dala pikantea izango, ez da? Ez, hori ez. Ez pikantea, ez espeziatua. Txapatia da indiako ogi lau bat, itxen dana, irinak eta naziz, eta gero, sarta gisa, noran, buelta eta buelta. Eta gisa da, normala, geixen jaten dana, nahiko... hori neutrua dela, ez daukala holan zapore berezirik, baina badauz eskualde batzuk punjaben eta botatzetzela martorri asiak, botatzetzela kuminoa eta holan, eta orduan itxen dabe ogi bardina, baina espeziatua. Beste eskualde batzutan bebai gi, gurin klarifikatua gehitzen dutzi, eta bebai beste zapore holan gozotxo bat emote dutza, baina berez txapati izenak, nahi dago esan kolpatu. Hindueraz. Orduan, talo bat izango basan moduan, talo bat izango basan bezala. Azkenean, laua da, gero, orea lantzen dan bitartian, kolpiaik emoten soia esolan eskuekin, eta hortik datorren izua da. Berez, ogi kolpatua, laua. Eta gainera, Indian bakarrik ez da jaten, baizik eta, Afrikako zeinbait herrialdeetan, Sudafrikanik aurreko bidaen ikusi nahen, Kenian eta Tanzanian bebai, azkenean, honek herrialdiak, Afrikako herrialdea zu izan ziren kolonia britaniarrak, eta eraman zituzten, Indiako pila bat jende, ara, lanera, trenak eta fabrikatzera, eta horako gauza pila batera, eta han eraman zabien, euren ogisa. Ala eta bertsioak desberdinak dira, izaten dira apurtxo bat, potolu hauak, gian ordez, hango olixuak erabiliko dituzte, da, bada holan apurtxo bat desberdinak, baina txapatia bebai ditzen da, eta nire zer goiara moduan ere, hau azkenean da, asmoa da, ogi honekin, hau ez da zaigu olako eltzekari urtsua geratuko, orduan asmoa da gero, ogiarekin jatea, ez? Goiara moduan erabiltzea. Ez da, olako hori asko erabiltzen da, ez? Hori asko, pila bat. Pila bat. Ai, ama, lehenguren, irakurrenan notizia bat, holan, abizela India iburuz eta berbaitzen, pista bat ematen nabil. Baina mutiak esan ustan. Irakurri dago artikulua, zeintzuk esango zinunzuk, diela munduan geixen berbaitzen dien hizkuntzak. Txinatarra, ingelesa, gaztelera, portuguesa, ez azkenean, brasilea. Ez, portuguesa bada, Bai, bada. Bada, tal, eta holan ez, hinduera. Noski. Eta gero zeintzuk, eta frantzesa ez. Eta itali, ez, hau ez da. Holan, pila bat, ez. Eta, 10 hizkuntzen barruan, India haina hondixa da, 10 hizkuntzen barruan, Bengalia, Punjabia, eta bertako beste hizkuntza batzuk, indiakoak. Eta azkenean, ostras, munduko 10-etatik geixenak 4 zin indiakoak. Dau hitzegienak, ostras. Nik enauen esango, Bueno, esaten dute, India etorkizunean, oin beti hitz egiten da, munduko lan potentzia handienak, Estatu Batuak eta Txina eta Rusia direla, baina kontuz ibiltzen, danak lan atzera behira daudela, India atzeti datorrelako. Orduan, zerbaiteatik izango da. Hori da. Bueno, hemen, gorritzen kipula hasi zaigu, eta botako dituguna da, hemen, paella batero egiten dugunean moduan. Orain espezia botako ditugu. Hemen, zeintzu ditut? Piperrautza. Hau ez da mina, piperrautz, goxoa, koiarakara txiki bat. Gero, kumino esan behar ez, hau martorria. Martorri lehorra, legunean ere erabili genuela, erosi dugunez, oin erabili behar ditugu.
kuminoa, orain bai, koiadaka txiki bat eta erdi, eta kurkuma. Hauek, bi buelta botako emango dizkiot hemen, eta erregabe, espeziak erre egiten dira bakizuek, tomateak gehituko dut, eta hemen erregosten utzikut, eta gero, patata botako laukitxo eta moztuta, eta hau, bueno, ikusten zuen, plater trinkoa izango da. Zigorren kurria. Bai, etxean egindakoa, norberak egitea badaude. Bueno, hoxe, hor erregosten, eta oin tomatea bertara zeituan da. Eta gontxe, esan. Galdera deseroso bat edo, bueno, ez dakit. Aitortu egia. Zuk arraskatik, holan, platea garuitzen zabaizenien da, olixua bota oso nospaitz, botatzeko itxuria eukatzu? Erabilitakoa? Bai, zeitxe oso olixuakin. Ontzi bat daukau. Guk egia esan etxean daukau, etxe azpian daukau olio sarra botatzeko kontenedoria. Eta itxuria daukatzu. Bai, eta nik olioa egia da, beti 2-3 aldiz frigitzeko, normalen azken hori da, frigitzeko olioa erabiltzen duzuna, ez? Eta 2 aldiz erabiltzen dut, anontzi bat daukat, olioa, bueno, bi dauzkat. Bat, arraina eta bestea okela, eta horre bere zulotxoekin, eta gero, bi erabilpaen ero hiru eman dizkidanean, patatak egiteko baldima da bakarrik ez, gehiago orduan, orduan gero, poto bat daukat, eta poto horretara, eta gero, pirzikalatzera, bai. Postenaz behintzat zuen etxean hori itxia, egisa da, oitxura ondixa dauela, kosinatzen zabizenean, sartagi bat edo, olixua, arraskatik botatzea. Eta hori, azkenean, jendeak bentzat kaltegabia dela, eta... Ekologikoa da, ez? Karo, praktikak esaten da, urakin joango da, baina azkenean oso txarra da, bai, odixentzako, eta nik enak izenanik pentsatzen anan odixentzako bakarrik zela. Urandako, bai, ura kutsatzen dago, eta bakarrik litro bat oliok aldago kaltetu 1000 litro ur. Eta gainera, arriskutsuena da, kutsatzen den ur hori, gero garbitzeko oso zaila omen dela. Beraz, bai, hori, azkenean ez da gainean geratu behar da, eta jungo da hor, errekan ez da egit noraino, eta ez da egit. Eta gero, gantzak eta horrek bai, eta horrek tutuetan da, hormatan itxatzi egiten dira, olioak, ostutzen direnean. Olioa beroa erogotatzen bauzu, gero hori epeldu zikinekin itxatzingo da. Itxen di tapoiak bezala, usaitxarrak bai sortu, azkenean ura geratzen da hor, tapon auta bezala, gero iturgina ideitu, eta iturginak bronka botakotzu, eta esan gotzu betu. Hori ezin jai, baina lehen hau, txorienen esan dutzu egu. Ni agoratzen az, hori sustatzen zabizenean, ni txikisa nintzen, ez dakit 11-12 urte aukiko naben, eta arrasaten nahi zabenean sustatu olixua birziklatzeana, hori ez da gauza bat betikoa izan. Hori nahiko berrixa. Ez dakit, 20-25 urte edo, aukiko itxuste honek kontenedoriak. Hori itxen Mondran barikutan, merkadioa egoten zanean, egoten zan olako kamioi bat handixa, da zuk eramaten zinun etxetik zure fotua, olixuana, eta emoten zotzuen trukian, beteta eramaten bat zinun olako xaboi bat. Eta xaboia zan olixuak inen ja. Orduan nik hori aspaldi ez dutela ikusi edo entzun nolan, ez dakit jarraitzen da benik itxen, Egizara, etxian itxeko aukeria badauela. Interneten eta badauz errezeta pila bat, etxeko olixo erabiliakin, xaboiain. Baina bestela bebai, herri danetan egoten da, berziklatzeko puntu bat, horrek kontenedoriak, eta hori, gainera hori biodesel estiloko erregaia itxeko erabiltzen da, beraz, hori, komeni. Guri intzigun Garbine Larreak gurekin etortzen zanen, kolaboratzailea, eta berak ematen ditu ikastaroak, nola, olio horrekin, gero xaboiak eta iteko, eta holako desente ikusten dira, entzuten dira, eta jendeak egiten ditu, eta, bigarren erabilpen bat ematen diozu olio horri, eta gaina ez duzu kutsatzen, ez? Ez duzu kutsatzen, botatzen baduzu behar den kontainerrean ere, eta ezer gertatzen. Patata, hemen bi buelta, desente, bi erten jarri ditu, baina honekin nahikoa da, zer ez dela ikusten dut txitxirioak ez aizkiela sartuko. Txitxirioak barrura, eta hemen oinura, litro erdierola motako digo. Eta honek 15 minutu, hemen, irakiten patatak egin arte, gehien bat, eta zapore guztiak hemen batu daitezan, eta
Eta bai, txitxirio lan normalekin guk etxien daukogunakin, egosixak egoten badie, bardina, ez? Bai, eta azkenien, nik hau ekarri zuek gaur, osagai berri ban nahi nizuelako ekarri, baina errezeta hau, zan dagoa, nik ikusita daukat txitxirio normalekin, eta etxean zuek intzazue txitxirio normalekin, eta benetan, espezie zaleak eta olako, animatzen basaete, benetan merezi duela, usaia ikusgarria daukagu hemen, eta oso goxua geratzen den zerbait. Asmoa daukat, bitu, aste honetan, espezie kontua eta dauzkadala, zerbait berezia, oiaskoarekin ere, gaur ere belitxun espeziak eta beste hon bat gehiago sartuta. Exotiko, iturri eta... Animatu egiten naiz, esken batzu eta gore etortzen naiz eta... Ikuste batzut. Nik uste potia erosi dagoela da, hemen apurtxo bat, hemen beste apurtxo bat da. Ikusten kanela daukadan da, zenbat kardamomo daukadan etxean, eta horri irtera bat eman behar dira. Ziure, etxien bebai daukiela pila bat, beraz, betxu hartu nota hona da. Hori da. Praktikan jarri. Irin integrala, 200 gramo, eta irin normala 100 gramo. Hau dia nasi, gaz pixka botako diot, eta urrepela. 150 gramo botako izkio, eta hemen nahazten jungoa eskuekin, eta hau izango da gure ogia. Zeinek, legamirik ez du eraman orduan, ez du behar hartzitzeik, ez ezer. Bai, komeni da, 30 minutuz, gero ustea pausatzen, ez talita, baina ez oskailuan. Hemen, tokiepel batean. Baina gorputz hartzeko gehixen bat. Bai, orduan. Nasi, eta urarekin hasiko naiz, eta, eraztuna kanpora. Gero esaztu, eta gero pixkan landu inbar dau. Gero esaztu. Ni bakit, eskontzakua ez dut jarten. Lanea etorten azenian eskontzakua etxean usten dut. Ni azten bai naiz hori hemen azten bat, eta... Ni azten bai naiz zerbait kentzen, gero galdu iten du. Horregatik, kontuz. Ez, lasai, horre, utzi dut horre... Kontrolauta. Bide. Nik ontxe, esan betzu beste praktika txar bat. Beste bat? Olixuna txarra zan. Praktika txarra edo, ez dakit, oker dauden ekintza bat edo jendiak, jendian inguruan. Zein? Osa, ezkenean, lehenko gunean, irakurri nauen egunkarixan olako artikulo bat, bertan elkarrizketa itxen zen Gabriela Uriarte gure lankidiai, ETB-biko abokadoseko aurkezle eta nutrizionistari, eta aldarrikatzen zauen, nutrizionistek edozein gorputz aldabela auki. Jendea zer zaten du, norbait nutrizionista amarreko gorputza izan behar du? Eta zer da amarreko gorputza izate, hori beste gauza da? Hori beste gauza da, baina hori logika da, ez? Baina hori esaten daue nutrizionista, jende batzuk pentsatzen daue nutrizionista izateko, argala eta ederra izan bizarela, antza zenbat pazientek eta bezerok esaten daue, eurek nutrizionista bat kontratatzeko, bie dauela, bera, holan, ederra eta argala izatia, ze holan gehiago fidatuko die, bere, bere gomendiotas, zero berak, hori da, berak emandako dieta, eta horrek ez dauka, inungo zentzurik. Alde batetik, zu egon zaigelako oso argal eta ez osasuntxu, zu egon zaigelako osasuntxu eta lodi, oza, kombinazioak... Lodi hori da, neurri batzu, zer da lodi egotea gainera, hori da. Hori da, gorputzak, badauz handixauak, badauz txikixauak, argalauak, altuauak, mota askotako gorputzak ez izitzen die, eta horrek ez dauka zentzurik. Gainera, profesional bat, ona baldin bada, berak jakingo dau, zuk ze janbiozu, zerein, gainera, zure helburuan arabera. Helburu danak gainera, nutrizionistara joaten garenean gainera, beti daukau oitxuria edo pentsakera, argaltzeko da. Helburuak pila bat dauz helburu deportiboak, dauz helburuak aurdun zauzela da batean igual, ez dakit ezer oso sonditzen zarela, nahi dozula hobeto jan, badauz potoltzeko dietak, badauz, ez dakit, ointxe barazki jalia nahi dozula izan, da nahi dozu norbaitxeko lan gidatzea, dira pila bat dauz, beraz, horrek ez dauka inungo zentzurik. Eta da, esatia bezala, hileapain da isara noia, eta tipua buruzoia da. Orduan, esto está jakingo za horroz. Ez que, grazia xeitxautu, baina funtzioan berdina da. Osea, bixak die, ez daukie, esburu, esanka, ez ezer. Hori da. Ez. Egia da, hortan, aurreratu garra daukagula. Hona indi dauzkagu hor estereotipo batzuk, eta uste gogolan izan behar da, eta ez daukada zertan. Eta nik nire kasuan nik ezautu dut, jarri nintzen dietista baten esku, zein egia esan bera
oso profesional, zan kirolaria gainea, berak kirol pilat egiten zuen, eta berak beregan aplikatzen zuen, berak egiten zuen guztia. Baina nik hobekien ibili nintzenen, da berak onartu zuen, zan berak uste zuena baino, 2 kilo gehiagokin. Bitu. Bestela, eneukan ez indarrik, ez funtzik, ez ezer, eta hortan esan zuen, zuri hobeto jute zaizu gotea, fuerte, orduan garai hortan nire tia Kriston Borroka botatzen zian. Aizula, semea, azurreta sala baino ez ara, azurreta sala. Kirola, beti zuten duena, kirola eliteesko kirola ez da ona, ez da osasuntxua, ariketa fisikoa bada osasuntxua, eta ondo jatea, eta, ondo jatea, eta ondo jatean barne, txitxirio beltzako lan barazkida espeziaekin, ogi lau bat olan ogi integrala eta irintxurixak ime bai. Dana onartzen dago hemen txe? Aragi pikante bat. Aragi pikante bat, gero arroz luzea putxo batekin. Eta, behitxu, anekdota horrek edo, berbaitzen gabizen gai honen inguruan, nik nire ganatzen dut, sare sozialetara eraman da. Nik sare sozialetan, edukiak konparte itxizut, errezetak eta igotze itxut. Eta, nik dauka fisiko bat, nahiko normala, beraz nire ez duztia esebez esaten, naiz eta txokolatezko pastelako lan lorixakein, ez dakit txakutxo beroak eta olakoak, niri ez duztia esebez esaten. Baina, adibidez, neska batek errezeta olakoak itxen baitxu, eta apurtxo bat potolita dau, apurtxo bat lodixagoa dau, komentarixoak irakurtzeko adi, Eta, normala hola negotia hori jaten badozu, baina argala baldin badau, ez toztazu komentarixo horrekin, eske, benetan, sare sozialak eta... Sare sozialak eta badie, arriskutsuak. Ez, baina, bakarri da seinale jendeak hori pentsatzen dauela. Eta hori da arriskutsua benetan. Kontua da, hone beste 10 bat minutu, honi ordu erdi utziko digu pausatzen, eta hau inda daukagunean, etorriko gara, hemen arrabola dokat, bolatxo batzuk ingo ditugu, luzatu eta sartakin batean, zandakoa. Buelta eta buelta, eta gero, maira. Ogiak egiten ari gara ja, egin dituguna da, bolatxoak atara, arrautza baten tamainakoak gero, irin pixka bota, eta gero luzatzen joan, eta hemen olio tanta batekin, eta ikusiko zuen nola pustuko da. Pustu, mesedez. Eta gero hemen trapu gainean, holan bero mantentzeko. Holan pusten die. Hori da, hemen, batzuk pustu die gehiago, bestatzuk gutxiago. Eta hor, pixkanaka lurruntzen joan da gure potajea, eta indi duena arrantza pixkat, hor kardamomoa ziren baken dut, kanela, ereinotza, pipermina desente dauka, eta pikante dau, onartzen dut, oso neko pikante txuatara zaigula. Bitxo, omen daukazu, nahi izan eskero, arrantza pixkatein, aurkitzen bauzu beste zerbait, atera, mesedez. Oso ondo. Bestela, badakizu nire bestela, bakoitzak bere plateretik gero. Nik batzutan botatzea itxutanien honek kaiena piperminak eta txikitxuak izaten dira. Igual botatzea dut ez dakit. 3 edo. Eta nik abitxatzen dut, 2 bakarrik aurkitu ditut. Bere zerbitzatzen dutenean, igual zuretzako. Agien sorpresa izango duzue. Claro. Plater sakon bat, biteli. Ateratzen baiazo. Artu pintza garbi. Hau, na. Eta lehen esaten izuna, ikuste duzuen, nola, lehorra aldera, bestela, ikusten baduzue, zaizuela lurrundu desente, tapakendu, nik taparekin jarri diot, gehiema patatak egin daitezen, Bestela, kendu? Erastuntxo bat, hemen txe... Ostra. Erastuna desente dauzka, Hau, kanpora. Eta, venga, azkenengoa. Eta, koiara bat hemen daukat. Oso ondo. Eta hemen doaz, gure... Hau, martorri apurtxo batekin. Martorri fresko pixka bat. Nik baukate, Bai, badaukazu, bitxo, Hone berez, martorri fresko pixka bat, ondo etorriko litzaioke. Eta bengo duguna da, garai batian itzen zan moduan. Hora itzen zan? Hemen hartzaziakin. No behitu. Eta... batzuk artea zeukaten, nik onartzen dut, holan eta kipula ikusten dudanean mozten dutela, holan hartuta, txas eskuarekin, ra, eta fra, nire miresmen guztia horrela mozten dutenen dako, ni hortan nahiko klasikoa naiz, buelta mango diot, eta hau,
itzaltzen badu ja dena. Listo. Ba, hemen daukagu gure txala kala masala. Txitxirio beltzak, indiarrera. Gaizki esan du dizena, nola esan? Kala, txana, masala. Hori. Zaila da. Haukora pilo da. Hau da, garbantzuak, beltzak, espezie pila batekin, Hau, Tauze, esan behar goiara edo sardaiska ez, ogia. Ogiarekin. Nik hartuko ja, apurtxo bat hotza dauena. Bai, azpikoa, ez? Azpikoa. Oso ondo. Orduan, hau, bueno, berorri egon da Indian. Proba inbida ona. Hola, ba. Eta erolan goiara moduan, ez? Hori da. Sartu gustatzen. Ni nahi, ontan abilen ez. Ni arrautza frigitua bai. Bitu. Bero, zer dauge hau, bero edo pikante? Bero. Pikantea, oraindik ez zaite etorri. Ni ez da. Esan duzu lehen, oso pikantea hau kontuz. Ez da Bai, oso? gero dator, Gero dator. Bueno, gehiago da espeziatua pikantea baino. Oso goxu, Igor? Bai. Barazki jadientzako gainera? Ez dugu laipatu? Txitxiriak hori bai, Azala daukate pizkat gogorra. Barruti samurra daude, baina kanpotik, azala, bueno. Ni errepikatzera noia? Hau esan da, Indiatik jarraituko dugu, eta hain Korea aldera jongo gara, ez? Bai, Asian geratzen gara. Venga, ointxe gatoz. Koreakoa ez dakite izango den errezeta hau zigor. Egia da, gochujang saltza erabiliko dugula hori bai koreakoa dela. Horregatik esan dut, Baina bestela, soja saltza, ketchupa, bikarbonatua, sesamoa, apurtxo bat, bueno, Asiako inspiraziotik, txalonen errezeta, holandoia. Aragisa lehengo garbitxu eta tiratan ebakiko, gatzez eta piperbeltzez ondu eta gopor baden marinaukou arrautzakin, soja saltzakin, sesamo olixoakin, bikarbonatuakin eta almidoiakin. Ordu erdiz utziko pausatzen eta bitxartean ingo saltza bat, ketchupa, estixa, soja saltza, gochujang saltza, laranjasukoa eta harto almidoiakin. Nahasi, gorde eta gero aragisa frigitxu ingo, saltzakin nahasi eta sartagin baten saltzatuko dugu dana batera eta arroza eta belaruzaintxuekin zerbitzatu. Tanik laranja biharrian, bueno, mandarina ekarri dut. Zazkenean hori naukan etxean. Familikoa, Erosi ditut pila bat, eta esate dut, bueno, hori aprobetxokot. Aragi moduan nik entrekota gaur fingabiz. Oso, no? Eta entrekota erabilikot. Zulen niri bota didez, bueno, bota dugu, ez? Eta nirekin pixa nola espezia hau dauzkan, da baina erabiltzen ari naizen pila bat. Zuka bikarbonato atxo, eta gaur ere bikarbonatoa, ez? Jake hemen bikarbonatoa daukagun txorienen, bueno, antza, bikarbonatoak egia da, holan araki eta gehituta, beste kurruskari puntua ematen diotala, Altzatu frigitzen ditugunean, bikarbonatuari esker, nik ez dut erabili inoiz, baina badakit teoria nola dan, jartzen, gaina tendentzia dagoela, hartu eta jendeak bikarbonatoekin jarri, eta kurruskaria bateatzen da. Nik orain arte, bikarbonatoa gozogintzen bakarrik, eta hosteleitzan hasi ginenean egia da, barazkiak eta lagungarri moduan juten zirenean, lekak, azenarioa eta egosteko, bikarbonatoa botatzen genion. Kolorian dako, ez? Eta itzen zion, fosforito usten zuen. Baina bere onurak era barazkiei vitamina eta kendu itzen zizkion. Orduan, polita iteko bai, baina, bueno, nik aukara nahi dut gutxi egosi, azenario ero leka hoiek ero, eta orduan kolorea ere mantentzen dute. Noiz geratzen dira marroiska ero azenarioan indarren luze egosten ditugunean, bueno, jaitsi jen zaie. Eta bezala bikarbonatua botata izaten zen trukoa. Hori, gure entrekota hori tiratan moztu, gatza eta piperbeltza, eta gero marinatzeko erabiliko dugu batetik, soja saltza. Biko jaraka da. Bai? Sesamoa bai. Oliba, vale? Olioa, zebeko jaraka da, erdi, ze horrek bauka putx! Potentzia eta bauka. Hementxe, hartu almidoia. Vale? Botako bai. Ez, horte almidoia. Osa, bikarbonatua barkatu. Bai. Almidoia eta arrautza. Vale. Eta hau utziko dugu, hori. Osa, arrautza estatzea modu, baina dena batera jartzea hori izkenean izango zen. Hori. Vale. Bueno, nik gochujang saltza erabili behar du, hau egiten da pipermin hartzituekin, koreako saltza ezagun bada,
Eta, bueno, Asia inguru hortan lehen saltza pikanteak eta bazeuden, eta ohitura zeukaten, eta hor badu idatziren bat, non beratzigarren mendean hor Japoniako piperbeltzale batzuekin, hango berezia dienekin, egiten zituztela olako saltza pikanteak, ez? Gero egia da, hor Portugaldarrek gehien bat, eraman zituztela behin Amerika deskubrituta gero, Portugaldarrek Asian piperminak sartu zituzten, eta, bueno, pikante zaleak eta zirenez inguru hortan, azkar bereganatu zituzten piperminak, eta beraiekin gaur egun hainbat eta hainbat saltza daude, hartzituak, ez hartzituak, piperminak eta asko ikusten dira. Eta hori izan zen, beti esaten da, Asian, betidanik jan izan dira haue piperminak? Ez, betidanik ez. Hori izan zen azkenean, 16. mendean, Portugaldarrek ara piperminak eraman zituzten, ez? Mundu berritik esaten dana, ez? Horregatik hortik hasita, gero ja, hainbat eta hainbat saltza daude gaur egun, non piperminak erabiltzen diren, baina ez direla betikoak. Hori da, ze da betikoa, beti esaten dugu, ez? Eta eztabaidatzen dugu tradizioan inguruan, beraz? Eta baina gaur egun... Gaur egun, betikoa. Gaur egun eixa ez dauzela hor mugarik. Ebentxe, mandarina sukua, hori sukutu duguna, apurtxo bat, eta hau, saltza ingo, mandarina, berriz, soja saltxa, bikoia dakaratxo, botako tzaue bai, hau da, estia, Holan, koloriagatik bebai, igual, pentsatzen dugu dala sesamo horixua berriz, estia da. Korputzagatik egin batean abaritzen da, ez dala estia. Ontxe, mugimenduan bai. Lehen hau, soja saltza. Ketchup hori? Ketchup bai, ez dakila buruan nun daukaten. Hau bai, gotxuian saltza. Eta honek emangotza pikante puntua, baina ez da asko, zuko lan ikuste duzuko, jarakada bat, haundixa dela. Baina gero pentsau, aragixa... desente daukagula, eta hau diluituta doiala, azkenean nahazitxa doia ketchupakin, soja saltzakin, eta gero hotzian bai, gero saltzai gorputza emoteko, hartu almidoia. Oso ondo. Honekin, hobeto nahazikoa. Hemen, berdin da, bi errezetatan, gaurko bi errezetatan, bai Patrik egiten egin behar duela, bai nik imindu dana, espeziakin eta aurreneko aldiaro, eta ez basate, zuen etxean espezie oso saleak, ero nahi duzu hasi neurriak, bakotxuian saltza, koiaraka oso bat bota beharren txikia bota jozu, eta ero probatu, eta urrengo baterako esan, ostra, ero gero momentuan saltza probatu, zen moduz, eta pixka gehiago gehitu, horra aukera daukazue. Hasieran pila botatzen bai ezue, bada hor, urarekin pixkat murriztu beharko zenuketen, eta bada aukera iteko konpontzeko, baina, eta beste honetan, berdina, piperminak boste xerra bota berrean pare bat bota, eta kanela erdia bota, segia da, usaia ematen zio, eta zaporea baita ere, oso espeziatu da errezeta. Eta holakoetan beti neurria. Bai, eta denborakien, adibidez, hau antolatzeko, 30 minutu lehen hau, deixen bat, aragisa apurtxo bat marinatzeko, baina hau gero segitxuan ingo da. Sartagin bat, bera haukagula. Aragisa, hasiko gara kosinatzen, altzauko zau, eta... Hori, arrautze estatuta moduan doa azkenian, ez? Nasketa hortan, bota dugu irina, arrautza, eta usain espezia likido ezberdina saporea mateko, baina... Eta gero saltzaten. Hone, pan perdu, ogi, torrija, hori gaur modan dauna, Frantzian iten dana, hori, azkenean, guk gure etxean ogi torradak beti egin izan ditugu, esnetan da guztik, irinetik, irin gabe, arrautzatik pasa eta frigitu. Hor, bakizue, ogi torrada horietan, iten dana da, dena, arrautza, botatzen diogu esne arrautza dana, hor guzti eta gero ja ez duzu pausu hori behar, ja bakarri, frigitze besterik ez aizu balta, orduan. Beste, aukera. Hau esan da, liburu berri bat atara da, Patrik. Gaina nire... Sukaldaritzana edo liburu bat irakurtzekoa? Sukaldaritza oinarri daukana, bai. Digi Masa, Eneko Aspe, zientzilaria, NASAko euskal zientzilaria, liburu bat atara du, non delicioso algoritmo deitu dion. Adimen artifizialana hori. Irakurri nauen lehen gugunean, bai. Hor da, adimen artifiziala eta gastronomiaren elkar hor da ona, ez? Kidetza, eta horren inguruan, Eneko Aspetartean egon da, seguro, super interesgarri izango dela, berak esan da, super dana da, super islari ona, super
atsegina zan berai Euskadi Irratian entzutea, super egunero, super astero goten zan bertan. Eta zergatik super. Berak esaten zuen super egunon deno Euskal Herria, eta oso, bueno, tipo artista bada, holan, bueno, DJ-a, eta sukaldearekin ere animatu da, Eneko Atxarekin batera, bueno, elkarlanean ari da gauzak egiten. Orduan da, tipo bat, bueno, batanetarako balio da, musika egitetik aparte. Etxako moguket, dana egiten dau baina. Bueno, denbora aukiko daudan egiteko. Ez dakit, etxerako estatu batuetatik hona ekarriko beharko gendu, baina bai, mutila bintzat artista bada, eta hitz egiten duenean, bueno, oso ondo azaltzen du dena, kaleko jenteak ulertzeko moduan, hor, Euskadi Irratian egoten zenean, bere gauza asko azaltzen zituen, oso zientifikoa zirena, baina nik ulertzeko moduan, ordan pentsa, zila. Bale, aragia gorrituta. Aragia gorrituta. Saltza barrura. Ura bebai apurtxo bat. Bale. Aldotza bugeitxu. Bai, ze lo ditzen nahi da. Hau, xente. Hola, geixa botako tza. Zeu saia bapatean, biteldi, hemen. Bai. Gaur txorienen, bizilagun hau, etxe bat izango bazan txorien, eta gure gainean, eroazpian, bizilagunak izango bagenituzke, izango zuten, zer ari dira hauek gaur kozinatzen. Zeu saiak datozen beraien etxetik. Aragi, pikantea. Eta hau itxendan bitartean, arroza noia jartzera, plater baten oinarri azkenean pikantea daukagunean, eskertzen da arroz txuria pultxo bat. Adimen artifiziala ipatuta, berak esaten du liburuan, bere amak adimen artifiziala erabiltzen duela etxean kozinatzeko ere. Ideiak eta hartzeko, Eneko Atxarekin batera atera du adimen artifiziala erabiliz, aste guztiko menua eta nola prestatzeko eta horrelako zerbait, eta bortik doa, adimen artifizialak gaur egun, geratzeko etorri dela ematen du, bere alde honak eta txarrekin, noski, jakin inberda, dana bezala, neurria. Dana bezala. Neurria jakin behar da, honekin eta erabilpen ona ematea, noski, ze bere liburuan jartzen du bitu. Teknologia laban bat bezalakoa da. Erabiltzen jakin gabe, hiltzeko balio du. Baina sukaldari baten eskuetan, plater zoragarri bat egiteko balio du. Ostra, hau du... Filosofa, total. Ez dakit, hau, adimen artifizialai, mi aldo guin, igual da, atorren urtera begira, txorien jarraitzen badau, adimen artifizialakin? Bai, baitu, hau programa berri batzuk egiteko. Adimen artifizialari sartuko izkigu Euskal Herriko errezeta famatu baten, tipiko baten, osagaiak. Hau da, marmitakoaren osagaiak. Zer egin honekin? Berak noski marmitakoa ziurra aipatzen digula, baina hortaz aparte beste 2-3 aukera emango dizkigu. Eta hoiek kozinatu. Txipiroiak eman beste, bakaiagoa bizkaitarrera, bustana saltzan, mingaina saltzan guk etxean iten du moduan, horren osagaiak eman, berak ziur ematen dizkiula Euskal Errezetan antzeko zerbait, baina beste zerbait erabat ezberdina. Erabat ezberdin hori prestatu. Politxa ideia. Bai, eta horrekin jolas moduan egin dezakegu, eta esan, zene, esan, marmitakoa guk egiten genuen moduan bai, eta zuk indiguzun nasketa hau asian tipikoa dana, agian saldu zaioken norbait. Alatabe, ideiak baldin badaukotzue, edo badauz gauzak ikusi nahi dozuenak, zoriene, abildua eitb.eusera bidari, eta gu, irakurtzeko desietan egongo gara. Hementxe, ara gisa jarri dut, martorria putxo bat, zaporia emoteko, eta hementxe gure aragi pikantea. Eli? Eskerrik asko. Ia ba. Aragisa gisa, entrekota erabili dugunez. Xamurra. Xamurra, oso biguntxo. Gozo ikutua. Pikantia bat, hor. Bai, tra. Hor. Aguantatzekoa da. Bai. Hor, atzeko mingaina atzekaldian iskututa zegoen da. Bai, ondo. Ontxo etorri da, ez da? Bai, ondo, arrozakin gaina holan pixkan naztuta janda, ez da exageratu, Ez. Beraz, hori, espeziak baldin badukotzue,
hor, erabili, ez duzula erabiltzen. Olako saltzak erosi duzuna eta berdina pasatzen gatzue, betxu gaurko bi errezetak, hortako aproposak. Bixar, bueltan gatoz, asteazken tradizionalak. Ojo, Alkisto, gurekin behar zaituzu. Agur!